Bai, hemen gaude Katalunian, diadaren kontestuan, eta kasu honetan berriz ere Bildu kasu konkretu honetan Donostiako kartzelan dago, bisita egingo diogu hemen dauden preso guztiei. Ez ditugu azten ere preso dauden bi emakumeak, ez ditugu azten ere exilioan daudenak, eta guk ez ditugu azten nola ez euskal preso politikoak eta euskal ieslariak eta deportatuak. Eta hori esaten dugu zentzu humanitarioan eta zentzu politikoan, guk gure elkartasun humanoa eta politikoa ekartzera gatoz gaur ezker independentistaren izenean. Eta bigarrenik mezu politikoa. Katalunia eta Euskal Herria bi nazio zahar gera, estadu berak ditugu parean, historian zehar asko sufritu dugu eta amets berdinak eta proiektu berdinak konpartitzen ari gera, eta gaur berriz ere gatozona aldarrikatzera argi eta garbi gure burujabetza, gure independentzia, gure estaduaren proiektua, eta berriz ere argi eta garbi azaltzera eta esatera Jose Antonio Agirrek esaten zuen bezala, guk beti Kataluniarekin, guk beti egongo gara Kataluniako independentistekin.